Esan dugunez, Azkue Fundazioaren helburua Euskara teknologia berrietan sustatzea da. Eta Harrapazank egitasmoarena berriz, Euskara gazte bilbotarren artean zabaltzea. Aritza, baina zehazki zer da Harrapazank? Harrapazank da, aisialdi programa bat, oindela 9 urte martxan jarri genduna Bilboko Udalagaz batera, Topaguna eta Bilboko Udalen artean, eta bilatzen duguna da, Bilboko neraben artean, euskararekiko motivazio eta erabilera handitzea. Bilbotik bertatik sortutako egitasmoa egin gura gendun, eta hori esaten dugunean da, kutsu urbanoko ekintzak antolatzea. Adibidez, talentu lehiaketa bat martxan dekogu, non gaztetxuek eurek egiten dakien hori erakusteko aukera dago. Kastingen bitartez, da galen bitartez, hemen berton, Bilborrok aretoan antolatuko duguz. Eta adibidez, badaz magia egiteko kristolako habilidade daukienak, edo antzerkia egiteko habilidade daukienak, habilidade edo gogoa beste barik, musikariak, DJak, malabaristak, denetarik apurtxo. Eta orduan guk, atzaki hori hartuta eta euren motivazio handia dela kontuan hartuta egiten dugune da, plaza eskaini, eta ganera moteotzegu aukera hori lantzeko tailerren bitartez profesional batzuen laguntzaz, ezta? Eta hor sartzen dugu gure kuñatxoak erabileran eta aurrera pausoak emoteko. Eta zuk nola ikusten duzu gazteen arteko euskaren erabilera hemen Bilbon? Bueno, gai potoloa da hori, ez? Baina esan daigun, belaunaldi gazteak gero eta euskaldunago diela, gehiena diela euskaldunak ez dienak, baina eta gaitasunen aurrera pauso batzuk edo emon dugu zanarren, ikusten dugu erabileran horren besteko saltua ez dugula emon, ezta? Orduan gu programa honen bitartez beste bilatzen duguna da, lotura bilatzea ez, gehiagutzatik erabilera motivazioen bitartez. Eta gure erronka holan epe labur ertainean da salto hori alik eta txikerrena eta laburrena esan daitzen. Harrapazank, euskaraz ondo pasatzeko aukera polita duzue.